Hoita mar urte pasa dira omako baso biziduna sortu zenetik. Hoita mar urte hauetan asko izan dira ona etorri diren bizitariak, eta gaurkoan ere naiz eta eguraldia batzuk ausartu dira etortzera. Mila bederatzireun eta laro gita bostean bukatu zuen Agustin Ibarrolak omako basoa margosten. Hogeita mar urte artea eta naturaren arteko harreman berria ezarri zuenetik. Ingurune naturala mihizetzat hartu zuen, paleolitiko labar margoetan oinarritutako lana egiteko. Emaitza baso koloretsu eta magiko bat izan zen. Hogeita hamar urte hauetan milaka lagun basatu dira bere artelana ikustera, eta oraindik ere hasierako harridura eta miresmena sortzen du bizitarien artean. Oso polita da. Gustatu zitzaen ere momentuan eta orain ere gustatu zait. Oso, oso, ondo pasatzen ari gara. Horain arte ikusi duana ba oso polita iruditu zait, kolore bitxeak dituelako, eta familiarekin etortzeko ba oso ondo dago. Gustora? Ibarrolak, lantz hartaren korrontea jarraituta, pinuetan marrastu zuen bere obra. Oial, ez egon korbezain bizian. Baina, horrela lortu zuen, kuadro erraldoi bat sortzea basoan zehar ibilita. Kuadro personalizatu bat bizitari bakoitzarentzat perspektiba eta denboraren poderioz bizitari bakoitzak sortzen duen koadroa.